Azken buruan. Orduak eman nituen kontaera hau hasteko esaldien bila. Tasutzea, nik neuk neure protesia fabrikatzearen parekoa izan da niretzat. Azken puntua jarri bitartean, berbak ezin moldakaitzago gertatu zaizkit. Eta puntu eta kitu esan arren, elkarrizketan jarraitzen dut idatzitakoarekin. Ahal nuen, Elizabeth Bishopek poema hartan bezala, ironiaz errepasatu bizitza, eta esan, harridura alaiarekin, ohitu naizela gero eta gauza gehiago eta bizkorrago galtzen, ezerk ez baitu hondamendia ekartzen. Hala ere, baliagarriago iruditu zait hartutako eginkizunerako Olesia Nikolaevaren ausardia ambiguoa. Nire galeren artean nabil paseoan, nola mendizalea bere arroilaren ertzean. Baliteke idazki honi eguneroko intimo baten kutsua hartzea. Horrek baditu bere arriskuak, eta izango ditu bere ondorioak. Ezen eta pertsonaia ere bihurtu naiz horriotan, ezinbestean. Ni neu izanik, enaiz neu erabat, naita edo nahi gabe. Horra hor, autoimitazioaren mugak eta onurak. Nire beste ni bat sortuz joan da hemen. Pizka bat izukaitza. Nire aginduetatik ihes egin gura izan baitu bere kabuz itxuratzeko. Antzera gertatu zaie emeri eta besteri. Eta utzi diot. Aitorpen biografiko egiazkoa bezain iruzurtia eraiki dut. Aindameharra gertatuaren eta asmatuaren arteko banalerroa, ez dakit ondo ulertzen den zer esan nahi dudan. Pintura bat, izan erretratua, paisaia edo natura hila, errealitatearen kopia leiala izanik ere, ez da errealitatea bera. Kristalesko begia ere ez da kristaleskoa. Azken buruan, kristalesko begia izan berezitasun bat da, akats fisiko bat besterik ez. Duena baino gorago handiagoa esleitu diodana. Interes literarioak eraginda. Ez gaitezen engaina. Hitzez hitz sinetziko alduzu kontatu dizudan guztia?